ni Garbine Delgadorrak naz, eta Gernika Lumoko sare feministako kide naz. Lehenik eta behin Garbine, eskerrik asko gurera etortzearren eta ekarpen hau eitziarren Gernikeko herrizeri eta Gernikeko eskola publikoari. Apurate zuen taldien funtzionamentu eta zuen helburuek zeintzu diren zehazte aldera, konta iguzu apurate Gernikeko sare feministek zen eitzen daben lan eta zeintzu diren zuen helburu nagusisek. Vale. Bueno, gure helburu nagusi feminismoa sustatzie da, bakizue feminismoa dela generoen arteko berdintasune bilatzen daben korronte bat. Eta, bueno, pues, gu momentu baten bai erabaki genduen emakume feminista eta euskaldunok batzen ginela talde honetan. Eta dekogu talde motor bat, aurrek urtien hemen erratixen komente gendun moduen, talde motor bat, ez dakit, 15 bat pertsona emakume osatzen dugune, eta gero berez sarien 80 bat gauz. Horrek 80ek ekimen desberdinetan impliketan die, bai talde motorrak sustatzen da bezenak, eta bai talde motor horretik edo sare zabaletik sortzen diren egitasmoatan impliken nahi diren pertsonak, ezta? Baina hori, pasan urtean komentatzen gendu moduen, sare feministan kide izeti ez da gure esan 24 orduko lan bolondrez egin behar dozunik, ez da talde motorren gauzen opez. Igual manifestazio batera zoaz, eta horrela impliketan zara, edo kartel batzuk itxezuz, edo igual ekimen sakona hau baten impliketan zara eta Gernikeko kaliek emakumetzen saiatzen zara eta emakume izenak jartzera begire lan historiko bat eitzen hasten zara, interes hori deko zuleko eta beste bi irukidegaz horretan murgiltzen zarelako, aukera desberdinak dauz. Zelako garrantzia emoten jazue zuek, txiki-txikitatik, jendeko ikaslieri, bai mutieri zein neskari, ikuspegi feminista hori horretaz ohartaraztie eta hori euren hezkuntza sisteman edo euren egunerokotasunien bai sartzea. Eske guk ez dugu ulertzen gizarte bat feminismo bakoa. Orduen ez da bakarrik txiki-txikitatik, gizartien sustatu beharriko ikuspegi badala pentsatzen dugu. Eta argi, bai maila sozial guztietan eta adin guztietan, ezta? Ez egotie genero bat zapaldue, beste genero gandik zapaldue, orduen. Horregaz nik ustetan bat eitzen dugula, ez da? Inorrez esango publikoki ez datorrela bat horrekin, igual gaur eguneko agintari politiko batzuk ez daki arazorik hori izateko, baina gure herri zen ustetan dakatozela bat horrekin. Orduen, txikitatik horretan ez die eta olako gizarte baten aztie badanon ametsa da. Azken aldizen dauz korronte batzuk, murgiltzen gizarte honetan, zeinek esaten daben, ez dauela genero arteko desberdintasunik, feminismoa milonga bat dela eta ez dela beharrezkoa. Zelako errealitatien zelako azterketa egiten duzu zuek? Guk alde batetik hori ulertzen dugu, hori gertatzi ulertzen dugu batetik feministok inderra hartu duguleko eta gauzak aldatu direlako hein handi baten eta hori deserosoa da batzuntzat, de repente euren privilegio batzuri uko egin behar dutzie, eta bestetik bai ulertzen dugu badaude arpeizurik eta batzuk feminismoan izenien, orduen horrek kalte itxetxo feminismoari, horregaz bat gatoz. Baina nik uste dut voltatu behar garela feminismoan oinarrire, ez da, lehen esan duten, ez da? Ez dut uste inok, hau entzuten da ben inok, ez bala batengo pertsonen arteko edo generoen arteko berdintasune dala gizarte demokratiko edo gizarte on baten isla, ez da. Orduen, gogoratu behar dugu hori eta ez galdu feminismoan esentzize, hori da feminismoan esentzize. Ez da, feminismoan esentzize ez da oin bapatien dana feminismoan izenin jartze, inkluso jarrera oldarkorrak feminismoan izenin jartze. Feminismoak bilatzen du bizitzak erdigunien jartzea, zaintzak erdigunien jartzea eta gizarte moduen hortik abiatute erabakiak hartze. Nola bizi nahi dugu elkarrekin, ez da? Hori kontutan eukine. Aipatutako korronte horrek, askotan, sare sozialen bitartez zabaltzen dire. Zelako arrisku ikusten duzu zuek plataforma horretan?
Sare sozialak dire arrisku eta dire potentzialtasun, ezta? Arriskue igual da, mezu oso labur batekin gauza asko esaten direla. Orden horre informazio falta edo informazio faltsuen aukera dauz. Bai feminismoan kontra eta bai beste ekimen askoren kontrakoak ere. Eta baita bai ekimen batzun alde. Orduen horrekin kritikoak izen bigara. Nik uste dut hori ez dugula inoiz galdu bihar. Jasotzen dugu zen mezuekiko ikuspegi kritiko bat eta ikuspegi hausnartu bat eukitxe. Naiz eta mezue laburra izen, guk bai eukin hausnarketa bat atzetik eta hausnarketa horren argudioak argi eukitxe. Azkenei Garbiñe, bizer martxoak 8 dekogu, sare feministatik zer antolatu duzue? Ingogu manifestazio bat, ordu batetan, Merkuriotik hasita, ekitalditzu bet bukatzeko pasilekuen, eta gero emakumiontzako baskari ze antolatu dugu, izen ematea gaur arte, atzo arte zan, eta, elkarrekin bebai egoteko. Leloa aurtengo leloa bai fasismoen kontrakoa da lehen aipatu dozun talde horrek ere hartzen da bezan injerra kapurtxu eta salatzen dozkulako eta horre feminismotik aurre egin berriako lako. Mila esker Garbiñe. Zuri?